Espainiako gobernuak EAEko aurrekontuak auzitegi konstituzionalean salatzeko mehatxua egin dio Jaurlaritzari. Langile publikoen soldata igoera dago jo puntuan oraingoan 1,5%. 6 hilabete eman dizkio PPren gobernuak lakuari auzi horretan akordioa egiteko. Ez erradostu ezean auzitegira joko du Madrilek. Bai, nork duen langile publikoen lan baldintzak arautzeko eskumena, horixe jokatzen ari dira bi gobernuak eta ez da talka egiten duten lehenengo aldia. Orain gutxi epaitegiek ebatzi zuten Jaurlaritzak ezin duela 35 lan orduko astea berriro martxan jarri. Baina zergaitik jo du Madrilek EAJaren aurka orain? Kontuan hartu behar da batetik EAEko aurrekontuak PPren absentzioari esker onartu zirela eta bestetik hemengo soldata igoeren parekoak onartu dituztela esaterako Gaztela eta Leonen eta haren aurka ez dago ekinbiderik jakina. Horregatik ezin da PPren erasoa ulertu bere aurrekontuak onartzeko ezintasunetik aparte. Azken batean Espainiako aurrekontuetan ere gutxienez ordain igoera horien parekoak finkatu dituzte. Alegia, Mariano Rajoy EJari esaten ari zaio aurrekontuak babesteko. Sabin Etxeak ordea garbi utzi du Katalunian 145. artikula indarrean dagoen bitartean ez dituela negoziatuko aurrekontuak eta beraz blokeo egoera horretan ulertu behar da Madrilek egindako azken mugimendu hori.